Zer lirateke Bilboko festak konpartsarik gabe? Pilota partidak herrietan? Erreka garbiketa voluntariorik gabe? Eta etorkinei harrera? Dibertsitate funtzionala dutenei laguntza? Hondamendi baten aurrean, zer? Zer izango litzake gizartea elkarte voluntario edo parte hartzailerik gabe? Soziedadeak batzuentzako, txokoak besteentzako, peñak, akaso kofradiak, baina elkarteak beti ere. Herri, hiri eta auzo guztietan ditugu elkarteak. 20. mendean hasi ziren sortzen behar sozialei erantzuteko. Oso pertsona gutxi dira gurean elkarte baten parte ez direnak. Eta bakanak elkarte batek antolaturiko ekintzaren batean parte hartu ez zutenak. Asko dira elkarteek lantzen dituzten esparruak, kultura, euskara, kirolak, osasuna, eskubideak eta abar luze bat. Hainbat sektoretan aurki ditzakegu funtzio ugari betetzen. Helduak, gazteak, langileak, gurasoak, gaixoak, etorkinak. Etorkizuna elkarrekin eraiki behar dugula sinesten dugu, eta horregatik EIB elkarteak elkarrekin gara ekimen herritarra bultzatu du helburu hauekin. Elkarteen lana balorean jartzea, kide izatearen harrotasuna sustatzea, elkarteak eta voluntarioak zaintzea eta formatzea, eta herritarrak elkartetan parte hartzera bultzatzea. Elkarrekin gara ekimena urrian abiatuko dugu, manifestuaren aurkezpenarekin. Elkartelab ekimena martxan jarriko dugu. Herriz herri, eskualdeka eta hiriburuetan elkartekin bilerak egingo ditugu. 2 norabidetan eraginez egingo dugu lan, mezuak eta tesiak partekatuz eta bileretan feedbacka jasoz. Gainera, urte berria dantzan hasiko dugu. Elkarrekin, dantza elkarteekin. 50, 60 herri eta eskualdetan milaka lagun dantzan jarriko ditugu. Zertarako, elkarte eta voluntarioek gure gizartean duten garrantzia azpimarratzeko. Elkarteak eta voluntarioak zaindu behar ditugula aldarrikatzeko, eta herritarrak elkartetan parte hartzera bultzatzeko. Hitzordua 2022ko martxoaren 20an izango da. Animatu eta zabaldu. Elkarteekin gara, elkarrekin gara.